Jarraituko dugu baina, lehen da biztik gurera dator Nerea alias! Ondo? Kaso, guapa, eh? Apa, alias. Apa, Nerea. Hemen bilenta hartan esiko naiz, Oso ondo. bai, ondo? Bueno, bik lan asko indezu etxe honetan, horrek bai. zesan nahi du, euskal telebiztu bazkeula. Bai, bueno, oire bai, ez nun hoi esan nahi zan, ba, bueno, Ondo, Nerea. Ondo sigue. Oire bai, oso fin naizea. Txalo, Nerea. ez, a ver, esan nahi nuna zan, gauz asko indituzuela. Denbora gutxian gauza asko. Trapuzar batzuk ateako izkizeula. Prest zaudete? Onlaizke bai. Venga, hau esen ere artxiboa. Nerearen artxiboa. Ziertu duzu zure artxiboaren izena aldatzen segun eta gonbidatuak gaur ez, baina beste batean Nerearen zartxiboa ekartzen ezake. Gonbidatuak veteranoagoak direnean. Ja, Antxon ez dago eta bere txistoik berreskuak. Bakarre batek bete gara dauka Antxonen. Ni formala ematen ez gaur, ja horrekin dana esan dizut. Osea, vamos. Bueno, esan dakoa, baitu zuela gauza batzuk, txandak hasiko naiz, Agustin Ezenarroren txanda da. Ez dakit etxekoa goatuko dian, lehen ibilbidean ikusi dugu gauza asko indituzula, eta leku askotan, saio askotan parte hartu duzula, baina hasieran. Agustin Ezenarro nola eta nun ezagutu genuen? Zu batzealtzea. Ez dakit, ba? Berriketa gutxi izeneko saioa aipatzea baizut. Ba, bai. Goatzezea, holaxe ezagutu genuen Agustin kazetari gazte. Agustin Ezenarro kazetari gaztea, Getarian jaio zen. Eta arrantzale izatea baino kazetari izatea nahiago eta lehenengo ikasketa Getarian eta Zarauzko Lizardi Institutuan egin ondoren Leioara joan zen. Arrantza baino ofizio hobea dela uste alduk telebista honik esan dudan bezala. Nire kasuan bai, nik ala uste dut. Betidanik izan dut kazetaritza ikasteko goa, ikasten segitzeko goa. Osorik ikusi behar dugu hau? Ja, moztu mesedez, Agustinek ezin dula gehiago. Lasai, Agus, ez dut preocupatu, dana dakagu iragana, jazta, bai. Baina ondo zabitza hori izan zen lehenengo aldia. Lehenengo, ezta? Jose Mari Iriondok, berriketa gutxi egiteko saioa zuzentzen zuen, batzutan berak egiten zituen elkarrizketak. Berriketa asko, Jose Marik, Bai, berriketa gutxipeak, gixago hor txuzion, txen. Eta gero kazetari jute zinaten bertatik pasatzen eta elkarrizketak egiten, ez? Konbidatu, Nik Angeli Jarramendi Zarauztar konposatzailea, aukeratu nuen, konpositorea. Eta, horixe izan zen. Eta gero elkarrizketa egiten nion. Zu ezautu eta gero elkarrizketa. Aguantatu egin behar da, Jose Mari Iriondo zure burua deskribatzen, eta zu kamera fijoari begira. Kieto. Bara bat jagarritu. Horreak utzizun bali joztu eta gero lanik eta izan falta izan, hoxe izan zen zaiera igual, izan dut Bagian, zaiera. Oso, haze momentua. Bueno, Izaro, zure txanda, zure lehenengo aldia. Ez dezu izango. Bueno, ez dakit lehenengoa ez, baina indegulako remix bat, bai? Eski gara jartan. Ai, oso espaldi. Bueno, guk ikimilikiliklip saioa hartu deu. Ze zure lehenengo saio ofiziala izan zen. Ziurrenik lehenago zertxo baitingo zenun, baina ez dut topatu. Baina, eskerrak. Baina, lehenengo saio hartan, ikimilikiliklip saioa oso berritzailea izan zen. Euskal Herriko gazte eta txiki askok ikusten genuen. Eta hortxe, Izaroira eta gaztea aritzen zen. Eta behitu zi ondo egiten zen. Erne, telebistaren volumen egotzeko unea iritsi da. Ikusi berria dugun kantua Crowded House taldearen 3. albumetik ateratakoa da. Taldeko baten esanetan, albuna musa zoragarri baten bisita jaso eta gero grabatu zuten. Eta zuek zer? Hemenago. Zertan zabetzen. Eta bideoak zer? Josu, gauza garrantzitsuagoak ekarri ditut. Izaro, ez tegia izango orain sorginkerian hasi zela. Anuska, sorgina aintzinako hitza da. Tarotaren bidez lortzen dena ezagupen zientifikoa da. Hola. Pues nada, aquí me ha cogido del brazo y me ha traído aquí, pero totalmente. Bueno, Rosario, benetan espero altzun den horrelako arrakasta izatea lepe honek. Pues la verdad es que no lo había pensado, la gente lo ha cogido muy bien y me está reaccionando muy bien. Espero que pasen muchas más cosas.
Ikusi dugun bideoklipa bat. Bueno, hortxe izaro 1992 urtean, eta... Naranjiton urten. Bai, eta ikusi zaiteo gauza asko intzen ituzten hor. Bueno, ere, betxu, Sario Flores elkarrizketu Zel motxa ematen duen gara hartare guztaz, ze natural, Dena daukasira bat, eta hori da zuena. Eta 92tik 98 egingo dugu salto, Agustin berriz ere zure gana nator. Ze oso... Bakin lotxasko emate iztela, baina, serio, guri pila gustatzen zaigu saio hau, eta behin baino gehiotan atea debiat gure kasan, ze oso divertigarria zan. Baina igual, lotxa pixkat emate izu, hau ikustea zoazelako. Baina... Hau ez esaten didazu bat. Bai, ze baki, ja zautzen zaitut eta baki baietz. Baina, benetan, mundialak zinaten. Teietxeaz, txo. Eta behar balin banauzu, ziztu egin. Moztu. Bueno, baina zen moztu eta ze kristo gero. Ia da, gauzak umoretsuatu behar dira, asun. Berak ez dit ezer esan, baina ni badakit bera izan dela. Orduan, ezer esan gabe, biok badakigu, ulertzen, Noski ba, tonto naizela usta duzu ba. Egunon berriro guztioi. Bueno, zuentzako, Gabon. Oraingoan bai, oraingoan konexioa posible dugu, hemen Perutikan, handetatikan, beraz, aurrera. Baina, guk asmatuko algen duke pelikula bat egiten. Zu, telebistan ez dakigu ezer egiten, eta hemen gaude? Bueno, ez da inbesteako izan, ez dago... Izerritan nago, bueno. Eta izan gustatzen zure burua ikustea, edo? Ez, baterez. Garai baten ariketa modura egiten nuen, bertatik bertarako garaian da, reportaia grabatu, eta bueno, horrela ere asko ikasten baita, baina hori egiten duzu, urte batzutan da gero naskatu egiten zara, eta izu interesatzen asko, eta gainera gero ja ez. Gero lotxa emateo, a ber, atal honen arrakasta hoxe da, Zerbian dago atal honen arrakasta. Eta azkenekoa, Izaro, zure ganagoaz. Esta es mi gente aurkeztu zenuen, 2002tik 3 urtebete egun zinan, lehen aipatu dugu ibilbidean, baina ikusi egin nahi zaitio. Eta, txoritxo batek esan zigun, zure momentuik ez dakit nola esan, lotxatu zinalako eta oraindik gogoan duzulako. asko izan ditu. Behin asko lotxatu zinean dantzatu egin behar izan zenulako saioaren hasieran. Bueno, hori eta momentu gehiago bildu ditugu bideo honetan. Pasan dibi. Me dijo, vamos a hacer la prueba esa, ¿vale? Y el miércoles, pues, empecemos y 3. ¡Ay, perdón! Julen, ¿te estás aburriendo, cariño? Sí. Cansadito ya. Sí. Bueno. ¿Y cuánto mides tú? ¿Cuál es tu tamaño? Más o menos 1,5 metros paso. Tú sí que sabes, claro, tío. Claro. Bueno, muchísimas gracias, Mike. Creo que tenemos... Guapo le llaman a Mike. Ay, la gente está entusiasmada. Ikusitxeu, Izaroren momentu, ez dakit, kritiko edo lotxagarri, ez dakit nola deitu. Batzutan inkomodo ere bai, ez da? Bueno, hola, zuzeneko saio baten momentu asko eta asko. Ja, baina eske saio oso frikia zan Izaro. Bueno, a ver, gonbidatu oso mota askotako gonbidatuak izaten genitun, eta, bueno, bakoitza, bastan bezalakoa zan, eta bere burua aurkezten zuen, inungo lotxoi gabe. Eta oso ondo dago, bakoitza izatea dan bezalakoa, eta horrela. Zuzenean egiten zer duten, Izaro? Zuzenean egiten genuen. Baita hor, hasierako dantza hori, egiten duen esta esmi gente oiko bat, eta gero Luzko pareja izena zuen, eta batek sekulako arrakasta zuen. Eta nire lehenengo aldian Ema Gartzia ordezkatzen sartu nintzen hor, eta grabatu behar izan hon egunekoa, eta gero gauean zuzenekoa. Dantza, batea, dena, izan sartzea denak inbatea. Baina, bueno, egia esan behar dut, asko ikasi nuen saio hortan,
eta zuek gainea ezagutzen dituzue bertako nahi etxabe, berri esango dugu. Maria, Zaloa. Maria, Zaloa, eta asko ikasi nuen beraiekin. Zer jende simpatikoa. Nere ere bai, nere alias eskerrik asko artxibo batik.